Itziar Irigoyen naiz, informatika fakultateko irakaslea eta une honetan kanpo harremanetako dekanordea ere bai. Hemen informatika fakultatea Donostian gaude eta informatika fakultatea bada 40 urte baino gehiago bere ibilbidea hasi zula. Madriko eta Bartzelonako unibertsitateekin batera lehena izan duzan informatika ikasketak eskaintzen, gaur egun informatika ingeniaritzako gradua, adimen artifizialeko gradua eta hainbat master eskaintzen ditugu. Guztira ia 900 ikasle ditugu. Informatikak bere prestakuntza horri pixka bat nolabait sendotzeko, bi bide baita ere informatika fakultatean bi bidez sustatzen ditugu. Batetik da ikerketa eta beste alde batetik baita ere lan merkatuarekiko harremana. Ikerketari dagokionez, fakultate honen nolabait ezaugarritako bada. Badaude 17 ikerketa talde eta ikerketan lan handia egiten dela esango nuke. Eta horrek laguntzen du alde batetik gradu amaierako lanak edo master amaierako lanak eta benetan puntako gaien inguruan itia. Eta beste alde batetik ikerketa talde horietan momentu honetan 155 ikertzaile edo gehiago daude, horrek ekartzen ditu baita ere ikerketa proiektuetan parte hartzeko aukera eta beti master eta irakasgai desberdinetan prestakuntza eguneratuta eukitziak. Beste alde batetik, ehun erakunde edo enpresa edo erakunde baino gehiagoekin lanian edo elkarlanian jarduten dugu, ikasleek aukera daukate praktikak egiteko edo gradu edo master amaierako lanak eta orduan ja badaukate, pixka lan munduarekin lehenengo kontaktu bat uste duguna garrantzitsua dela beraientzako. Lagunek ematen digu aukera beste unibertsitate eta zentro batzukin harremanak lantzekoa. Alde batetik UPV-HUko beste zentroekin gu badaukagu harremana eta hortan jarduten dugu, baina beste unibertsitate batzukin gure egunerokoan harreman eukitzea zaila da. Lagunek ematen digu hortarako aukera oso polita. Eta beste alde batetik enpresekin harreman hori osatzeko aukera ematen digu lagunek, eta horren adibidea da 4.0 industria prestakuntza programa exekutiboa.